oso rea espanaka, ez? Ni espaldun jaio nintzen, hori ez da nire meritoa, nire aitena, nire gurasoena eta aurreko guztien meritua da. Nire meritua izango da, nire zende eta laba, be euskaldun izatea, Baz, ez dakite gorra egiten asko, baina, bueno, pentsat, badakin gure hartzen dabe, eta ez batzuk izaten dabe ez momentu, ze, igurtu nire zate, eta aurrera da duaz, ez? Eta, bueno, euskaldun izate horretan, ara jaio nintzen, ez da nire errua, baina jortzuet, eta aurrean niko ala unibertsitatean, etorri hartan behin kanariar bat, eta ziretan berba egiten gure historiaz, eta galdezka, eta euskalduna, eta ara, eta hori, eta bera, eta bera, eta bera, ikastolan ikasita, eta euskalduna, eta jodik ezin ekin dira dutzen. Eta zer gaitik, euskara mundi dator, eta zuk ez duzu ki estatu di, eta duen zer bizi alzari estatu bari, eta ez dakiz zen, hori, eta bera, eta jodik, ez nekin, papes. Eta, orduen, anukan ez ikasi, bat ditu jatan barruen jakimin bat, ez. Eta jakimin dio horri azetzeko, hazin nintzen, nire kontura, historia, hori historia ikasten. Eta hazin nintzen, bat betiko liburu espainolatik hazin nintzen. Eta be, batek ezak, eta hazin nintzen, historia ikasten, laburpenak egiten, hain ziren gantzak ulertzeko, hazin nintzen, bat, bueno, unibertsitatea nintzen, bat oso dituta, laburpenak, eta jaz, otxeren burri lapurtu nabaz zanean, ez, hori laburpen propia egite barean, eta dena zan, esaten dagoen ez John Tosakek, como pollo sin cabeza, oza, ez okaren agirik, oza, gure historia zan, jo, euskaldura, benetan, karrera gaz, oza, arrazu ez okaren ez, zorretu eta gode. Hori zan, konklusioa, ez okaren agirik. Eta hazin nintzen, aldako zar batzuekin berba egiten, eta hor dago zan, liburu idazle horiekin, ez, Tomas Urtenkirekin, eta esarte, Mikel esarterekin, Mikel espeio esarterekin, Mikel esarterekin, eta beste batzuekin, eta batzuekaz, eta baren batu da belazten. Horrekaz, hasi nintzen beretan, eta esan nintzen, jode. Niko, goita mar urtegaz, eta horrein konturatzen gaz, mafarra gaitzela, gila gaitzen, ze kuriosu. Eta hasi nintzen gure idatxipan dokan historio hori, barriro berri irazten. Edo bintzat, beste ikuspuntu batitik irazten. Eta hartu zen, hartu eban zentzua. Ez? Jode, horrein, ez nago zoratuta. Osa, euskaldunak, nire aita, nire gurasoak, nire aititeta mamak, eta horreko guztiak, ez zeu den zoratuta. Eta nik azalduko zuen, noraino heldu nahi zeni, eta zuen, ba, jarrekoko zuen gaztearan, ez? Baina nik uste dut, aurrera jarretu behar dela, ari honetan, ez? Bildo honetan. Erreferenteak, Bizkaian ez daude asko, baina badago bat, dala Anakleto Ortueta. Anakleto Ortueta, eta amargarren mila behatzen eta amargarren urte ingurri horretan, bera behin konturatu zen Nafarra jala, eta hasi zen Nafar historia idazten. Baina bera idatzi eban orokorrean, ez eban Bizkaiko guztuarentik Bizeko historia idatzi ere, ez. Baiz eta bera Bizkaitarra izan. Idatzi eban Nafarroko estatua, ez da txiko barren ari buruz, arrekantik egin buruz, ez. Eta zeban idatzi hortaz. Eta geroztik Olaizola, Olaizola da Gipuzkarra, baina Olaizola da Navarra Maritima horren espiritua, ez, edo bat opasek egon eban eren bakea, baina bera okeban barruan Sierra Horri. Sierra Horri, izan da horren Rondal Jimenok, amaitu zala eta ez zagoela, bueno, baina gara osan referenteak historian, ez, adibidez, Irujo, Irujoke atxarretik, Londresetik, Euskaldunentzak konstituzio bat dengo gure da banean, apaitzen dago Nafarroko estatuaren ondorengoak garela eta lurralde guztiak Nafarra direla, ez bai gauko euskalduria, baiz eta antzinako euskalduria. Oda, Riosa, oda, Enkarterriak, Mena, Torrentxiko ziko dugu zan, beste lur batzuk ere, ba, Nafartza dauka, behar dugu zara hartu, ez da? Eta euskaldu mitza, euskaldu estatu horretan kontuten hartu behar dugu zara lurralde horiek, baita, esaten dago, ja, Irujo, ez? Baina Irujoaren ostean, ba, dugu beste bat, Teleforomo zonen be, hartzen dago be historia puntu horretan, ez? Hartzen dago historia Nafar puntu ezartzen dago, ezkera, hainu jok arrazo bezokan, herri tortuetan arrazo bezokan. Horren dela gutxi, nabarra deko eko horrian, hartu da, agirrenen, eskotiz bat, esan ez, hori, ba, bai, lujo eta hortuetan arrazo bezokaten, eta, bueno, zabindu garen hau, oso gara izan zau, baina historia, ba, bueno, akatzago, ikue ban, nire zobi, akatzago, ikusten, ikustio, Rondaren esan dagoen bezala, egun daka urteetan, beste hildo bat hartu zuen gure historiak, esokaten egoan erreferentziak, esokaten edo esokaten referentzia ezidan zuzena, eta, bueno, norbaitek, bediratu egon barriro gure historiak. Nik azalduko zuen, nik
ikasitakoa. Niri gustatu zait, nori preso zerbitzen naiz, ez? Eta gustatzen zait, aski gineneko izan dintaz berroa egitea, ez? Eta ni batez ere horrein gugu bat, aski gineneko izan dintaz. Noiz izan, zen bat urte eta izan gara bizkaitzarrak, eta azkenetan, aski, eta zer esaten duan nik, bueno, ba, hone dira, gure Euskal Herria. Horrein esaten dugu Euskal Herria, zazpi provintzi, ez? Herria hori, esan gure da, lurra, ez pueblo, ez? Bero origina, amaz, egon zazpigarren mendeko testu horietan, ez da los pueblos vascos, ez da horrela duz, ba, da Euskal Herria. Euskal Herria, Euskera, berra egiten den lurra, ez? Eta horrek dira Euskal Herria, eko da, Euskera, berra egiten zen, egote egiten zikan lurra. Lurra horiek, guztien duzu ere, dira, Karunatik errora, ez edo korrean, esaten dago, krikusiko dago krube, esaten dago, Madelenatik Santanderrena, Budeiera, eta Karunatik errora, bueno, barretzikos, ez? Igorretik Santanderrena eta Karunatik errora, ez? Gu bizkaitza rakonon gauz, ba, bizkaitza rakonon, bitan gauz, Nerbiotik Eskarraldera, Otrigoia, eta beste guztiak Karistikak, bal? Deba, barneo da, zartaneko eskera euskal txurretan traba egiten dugu guztio, karistioak, gara. Karistioak ikusten duzule, Deba ibaia, Nerbio ibaia, eta betik terminera. Horri duneak behar bukatu behar dugu, hori egiburu bat direz. Mila pertsonako egiburu itxera, ez? Gaur bigo, baina, askozaz handiagoa, bortotxonarki izateko, bai? Gaur duneak behar bat, tradizionel, ez gizu. Hori da, bizkaitzako milaka urteetan, hemen bizizan jendea, azke izan zeneko estruktura politiko bat. Agian ez estandua, beste modu bat, esan duen eke zan izango zan, baina ikusko dugu apurrik. Zan izango zan, bai organizatu eta, zan egon ziren karistiak, karistioak, izena ez da gurea, gure eman euskuen izan gara, zakigu, gure burua zelan ditzen dugu. Agotik gau izaten euskuen maskos. Horain dela gizati bat, gine kantaburak. Ez, eta Kristor Javier esaten dago, bera dara kantaburak, de nazion kantaburak, eta Euskalduna San Marrak esaten dago bizkaitarra. Bizkaitarra, Euskaldune sinonimoa zanako. Agustin Sao, sinonetarra, bera da kantaburak, da bizkaitarra. Eta, joan, kantaburak, da bizkaitarra, ez da zbataz beste. Gauko ikuspegi, bai, baina, kareko ikuspegian, Agustin Sao san kantaburak eta bizkaitarra. San Francisco, San Gerko, San Francisco, San Kantaurua, Nazioz Kantaurua, eta Euskalduna esan dara bizkaita batzatzen dut. Bueno, men bizizan jerte hori karizte bat. Biziziren horrelako tokita. Hau Gipuzkoa da handoen, bardin da, men bizkaian diputazioak ez dauz horrelako induzketak egin, zorionez, San Gerpe Berber daukate, barilaitzi dela eta meko famatu egin dana, nirea urten bila darba horrelako induzketak egiten, eta horrek aurkitu ditu erramatara horretiko sortxi kasta. Kasta horiek oso bereziak dira, oso importantea dira, zeratik. Dira erdi garaiko mendizka, ez da du metrokoak, hemen bila daude, erdukosik dugu bizkaian, eta batetik ez dira ikusten zira. Dira, kasta horiek, horre mongo zan arresi bat, barruan egon zan ganadu bat, egon zan abertzen aprobe, egon zan bebaien soloak egiten zira, eta hor, bizizira, da gutxi gara bera horrelako gozatzen. Familiak, hau, gazerarren mendean, unteko entzat, baserriak hau, hau da, baserri bat, hain bat familia, hain bat generazio, hain bat bera gudi, batera horretzeko, bidea bardin dago. Hora bizizira, hau izan gozat, duri bat, gareko duri bat, ez? Zaldia inandiak ez, botxuta, bakizurez, egitxikarroak, ez duztia hau izan gozat, hau da lauria, hau da gula guardian, baina horrelako areztakak biziko ginean. Gaur metroko mendizketa bata besteari begira. Armatara ketore ziren. Zer horrean izatzen ziren basu garras. Gerra momentuan, buruzak bat. Gerra ez dagoenean, zago buruzak. Zer ikusten dago garras? Amerikanoen, indio-amerikoena, barri dinde bien. Indio-amerikanoak, arrazoa izan zan estatu esotatela. Gerrarrak batzen zira, baina gero, jarraitzen zuten zuriaiek, eta aurre egiteko ziren barrio elkartzen. Burke-burke joan ziren jate lurra. Zeratik ez hau bielako nahi, estatu bat sortzea. Bai, da guztia, taldetxo baten pintea. Estatu azkenean da, agintaria eta herria. Eta hori ez ziren nahi. Egonek, segurenik ezokaten estatu nahi. Bale, karistioak, ez daki guztiak. Badaki guztiak batela, beste batzu, baskoia eta akitanoa.
Zerati, esaten da erromatarra, errege, akitanon kontra egin izinela, aurreko errege baten zenea zala, badan konstantzia, familia bat zegoela agintari. Akitano moten da mitza oso horrego euskaldu bat entzua, baina akitanoa da plurala, aki, hauski. Eta singularra da hausko, eta hori jasako bain arrotzen dira. Ez, hausko tarroak, tarroak ari da gentilizua, hausko tarrak, eusko tarrak, basko tarrak, ez bera dira. Bueno, hainbat, gero eta web gehiago eta blog gehiago dauz, hemen den pasoe batzu, hemen dago zan bapa guztien, abalurtik hartuta dauz, gero da baralden, badaukasuen artikulu batzu, alotz bezala batzutara, etxuan bezala historiakoa, eta baita oso akuntu honeten, joan eta korre egiten da bengo korretan, badauz aurretiko beste batzu, baina paso ez hor beste batzu, bale? Rebaz, bezalki, benar, ez aurra, baina. Hori badauzuen nire artikuluen bat, edo unmen komentatu ugo dugun guztia, artikulota, goi korrietan badaukasu ez. Bueno, romatara, ipen hori josi zanean, zer den batu zanean, hori da gara, ez da? Badago historie bat, arraroa, zango dugu, oso ze zaudra, ikuna, zaten bade, sasoi ikuna, ez? Eta de musikata de bat, bat bakarrik ez da, zan historia, sasoi ikuna, dira gara jorren, bosen jorren bendeko izan dira, ez egizazpio, nino sortxi, margarren bendea, jorren da sasoi ikuna, baina badago dokumentu bera. Baina, barra jorren, romatarin bere josi zanean, margarren izan dira, hori dira sasoi ikuna. Sasoi ikuna horretan, bazkoiak agertzen dira. Baskoien aurretikoak dira bagauda hitzak. Bagauda ez da euskaldun hitzala zenta da jente arrante, ez? Ez bai gure zean da bine jentea. Jente hori izan, gelditu izan apurmen hau izan. Zingo ziren, baserretarrak, zingo ziren jentea, erromatar imperioa poderea jozten ganean, ez daukan hundi jar, datoz godoak, datoz barbaroak, eta hori buruan betira batatzen dabe. Joaten dira mendietara, eta apurka-apurka organizatu egiten dira. Eta harri hori organizatua, azkenean, podere bat lortzen da, duke bat, horren artean duke bat agertzen da, Frankio borrokan duke bat agertzen da, eta estatua daukago. Oda, buruzagi bat, zene lurralde bat, lege batzuk, bere ikusten dugu zanak, eta hori ditzen da, Baskoien dukerria, edukada Baskoien, ez? Hori guztien dugu, Dukaba Baskonia. Arrumatara garaian, akitanoi, gritu jaken, garrula eta loiratik dagoen lurralde hori. Eta erdiaroan hori dituko da akitania, garrunako hor beste korre batean dagoen alinte hori, eta hori dituko da Baskonia. Eta horrek, bien artean sortuko dute estatua. Hemen, garraia metan, baleko guz, busketa batzuk, importantea, Bizkaian dino. Finalakoak ikon dira interesantia Bizkaian, baina oso gertu, Aldaietan, eskosaz behin importanteagoak, Aldaieta da Leguntiano. Leguntiano, Agustin Azkarantek, busketatan, arkitu ebasan, behin bat arma. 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 Behin bat espata, bat aizkora, oso jente armatu, oso borrokalaria. Hainbat generazio eta dena espatara. Zume txikiak espata, plastiko, plastiko. Egurrezko espatak dira. Jolazteko, gerrara jolazteko. Gumeak gerrara jolazteko. Ziren, jese, jente oso armatu. Horrek ez dira izan bizibola. Bizibola, gara lukberatzen armada. Zorren jak, nire hau zuera. Ez da gozat izan bat dira. Frankoa, bakiteke izatea. Baina Frankoen duzketak ondo gindan dago. Dago Frantzia da, Frantzia, historia, zahar da, duzketak ondo gindan dago. Tarnak ez dira bardinak. Jentea ez da bardina, erabiltzen dabe materiala ez da bardina. Ez da jente bardina, beste jente bat da. Ez dira Frankoak, ez dira bizibolak. Eta Euskal Herrian daude, nortzu dira. Baskoia. Baskoiek dekin presinio dira. Frankoak bizibolak eta zazpiron tamaika garri urtea zer pasta da, nortzu datoz. Bosurman akaspeti. Bizibolo, imperio, fatxuri, bertamera dibaten da. Eta bertakoak, hispanoak, musulman urtzen dira. Dira sartzen dira ikan musulmanez ez. Bertako jendea musulman egiten da. Ja marmolo horietaz, okoterren edo gazako. Hau, ez dakit ezagutzen duzuen, ezagutu gartzen duen, baina jendeak ez dagoen duzak ezagutzen Federico Agurmin, Baskonia liburutik, hartuta da. Eta hori barrekoli buruat, historia, ezen historia
egin duena historian, euskal historian sartu, liburu hau baditu berroi urte, berroi urte, mila edatzen eta liburu eta hiru garren urteko da, eus, eta baditu berroi urtea. Eta, liburu horretan jarratzen dabe mapa, mapa kurioso, Baskoniako mapa bat. Honek hartzen da batez ere toponimia. Egia da, gure guzti horietan Baskoiak egon direla toponimiaren arabera. Katzu dira historikoa, horretatuta, toponimia oinarrituta, edo, adibidez, ba, Ebroren punta, elgarren otxa edo Reynosa, eta badau, pila Baskoniez, oto badau, Baskoniaga, badau zorrelako, erpoblazio batzu. Ze Baskoniak zabaldu egin zira, ez ziren berri triste eta pobre bat, zabaldu egin zira. Hau da, zokaten horrebeste indarra, momentuaren eta bezinen durade batzuntara, be zabaldu edatu zira. Txezot pas esan, hemen dago, gerrate bat. Guda importante bat, ez dakit ezagutzen duzu. Zazkideu eta jendu eta mazortzi garren urtean, agustuaren amabosta. Zer gertatu zen. Ez dakit zoe? Karomagno agertzen da. Horregako dakaska. Bitu. Akitania da, konkistatua izan zen. Amarrotearen hau, Akitaniako zaki hori konkistatua izan zen. Baskoia, berantzen dabe lehenengoz, aspaldi. Bere duke, berez duke bat daukate, otxoa, ez berri da. Esan, ja, Akitan doek, konketetut da daude, eta gu, unio jarretzen dugu, importante. Frankoak, oraintxe bertan, Sajoian mendeako dabe. Eta hau dakate, Akizbran, Karlomagnoren hiriburua. Akizbranetik, joaten dira, Zaragoza meritako musulman alkateak, joaten dira Akizbranera, eta esaten dabe. Basatoz, gu Kordobako emirrarekin, erregearekin, kataskan daude, etorri guri laguntzera, eta gu Zaragoza bezain hiriak dibaz, zabalduko dutxu dugu. Eta Karlomagno bihartzen ditu tropak leku bitik. Pertus, meti batetik, Lerida eta Norrade horiek hartzeko. Eta bera basatzen da horrega. Horrega, txinean eskaguna zen bidea, bide komuna normala sartzeko penintzula. Ja, Augusto eta Arabietako ere bai, oza, esan gauza arraroa, oza, normala sartzeko pasatzea, urkuri gure emak izu ez, badu erromatar monumentu handi bat, eta horrega, ez. Sartu zira. Zaragoza doanean, bertako alkatean, bertako gobernia, bota egin egin bertakoen, eta beste bat zegoen. Iria bitzi, eta iri oso handia zan, oso agresitua, eta ezin egin bertu barrura zartu. Zer bastan da, Sajoia, aprobetsatzen dabe, 20.000 gutxikorako ejertzitua hain urru nukitea, oza, importantena kakapoan egotea, altxetako barrura izateko. Eta duen Karlomagno horren berri daukanean, korrika batean, pasatzen ditu Pirineoak, eta garazi inguruan dabienean, ondino bere ejerzituaren gordina, potentea, goian dagoenean, Karlomagno horreaga, bertako Baskoiek, jipoitu egiten dabe. Eta, hostu egiten dutzien, dokaten, botin guztia. Bertan ditzen dira, atazka horretan, Frantziako amabi pare. Hone dira, Frantziako amabi pertsonai edo familie importantea. Ez da bai dama dago, zezin dabe onartu Baskoiak dugula Karlomagnoren ejerzito famoso. Ez, eta pelikula bat egiten dabe, bakarrik esateko, ezin dabe izan hori, ezin badara ejerzitoaren atxekaldea torrelako. Bai, eta amabi pareak zabitzen, ejerzitoaren atxekaldean doaz importanteak ez. Ejerzitoaren atxekaldean, bakarri doa artilleria, bakarri doa gora gozak. Erdia, atakatu ebien, eta bertoko garaiko, bitazten dabeen historiak edo guztiak, esaten dabe, tesoro edo altxor guztiak, bostu egiten dabeela eta Frantziko amabin maria, hori guan, ez agerazio bat. Frantziko pertsonei importanteak intzen direla, berra? Hogei mila pertsonako soldadu, importanteenak, amerikanoak, marinean, pentsatu, horrek ideri. Nortzu, baserritar batzu, behar edo ideea, hau, berretar bat darra honetaz, posible. Amerikan marinoak, aurrera egiteko ejerzitu bat behar da, hor potentea, bere armekin, bere gauzekin. Bai, zer pas aprobetsatzen dira? Aprobetsatzen dira, presa dokat dela, igual amar mila kilometrotako, o amar kilometrotako errenkadan duazela, egin abaten duazela, lekua behar oso aproposada goitik atakatzeko, behar da ejerzitu bat, behar dira arma, behar dira udaria, behar dira udaria eta asistitzen zira, zaurak dira, 8 garen lehenkoa, badakiu, bukerria, behar dekoz
ja ordurako, egin deliru eta mazortzi urteko bata bestaneko dukeak eta jente importante ez. Rondan hori txar, Rondan Jimeno, bera eta jarri txar manen horretik izena, seguro, bera bat kalibu bat, Jimeno Julio, barako liburu bat egin buruz, bakarriko egin buruz, non izan zan, abata, temos bi, non izan zan, donde fuera batalla gortzez baiez eta beste bat, bera txeko titulu bat egin, ekoz, liburu bi honetaz bakarri, kokatzeko, non gertatu zan, budago, ez? Bona, horrelako berako hori izako ditrina bat, ez da? Hori zazpirote eta pasatxe, bale? Baina beste garrate bat egosa, leku bat ine. Odeño Baskoia ez da behar kontrolatzen Frankoa, porrota bat dukide hori, jarratzen dute jertea bilartzen, eta Karlomanoren semea, bilartzen dago bere semea, oda inoba, bilartzen dago barriro Iruñara, barriro Iruña hartzeko. Iruña hartu, berazkotarrak bertan jarri, eta bueltan, bere gaun baituak hartzen dituzte, zatakatzeko, baina atakotu izaten dira. Eta leku barriinean, jipoitu dago. Eta barriro, ejerzito, Baskoi bateratik. Baina horrein, euren artean, beste buruzagi bat agertzen da, buruzagi importante bat, unako hau. Hau da. Haukatzen dago, ez dute, ez dakizu ez. Hora eneko aritzen. Bale. Dukea, ikia izan zan, Baskoien dukea, eta egoate guztia beritu zan, gerra gizorien esku. Gauzak gerra gizorien importante bat. Baina, daukar errokari, bere esku, seguramente anzor, bai? Zaukan bere esku Zaraitzu, zaukan bere esku Nafarro, Estella, Deio eta Arlako lurrak bebai. Eta berazko tarrak, zaukaten Araba, zaukaten Iruña, eta zaukaten Galindo tarrak, eta bere zuina zaukan Araboi baita. Eta familio horren batzen dira, batxiarra, batzen dira lau goz familio importante ingurukoa, eta zaten gote dutzi, konoa, bere, hau ez da gazte bat, hau da zaharra. Berroeta mar urte, pentsatu barriko berroeta mar urteak zintzu zira, gorko irroeta mar urteak. Eta da bero eskutua, Aragoik edabegin izan dago askotan, bari nortzuen, eneko aritzaren alabat eskutu zen Aragoiko kondearekin, eta beti Aragoi, beti dugun da Rafar eta Aragoi, gut bai esantu, ez goi goiagoan euskarako hitza, Rafar eta etxore bitartia. Eta hau historikoa da, da atxekaldera urdina, korutzea, eta esaten da, hankarekin, urdinara batekin. Bueno, guk Nafarroak esaten dugu, han hartu dut egineko ginela. Han egin gendura horre imperialismoari. Frankoen imperialismoari harri egin genduen eta gure estatua barriro berrantolatu. Dukari hori berrantolatu egin gendu. Eta ez dugu beste diko nartu. Ikusiko dugu bizkantzago zelan izatzen dugu listote honetan. Baina gu, Nafarrotik ez gara gure gurendea da izua, imperialismoak zatutako arme mitartez baizik. Guk ona bai gurendea zartu dina, Baskoie gurendea estatua sortu ebien, betik gora gindakoa, zaten dago ez dago nazion, ez erran dugu da gara nazion bat estatu egina. Errin bat estatua egin sortutakoa, ez buruzoi batek estatu bat. Ez imperialismoak konbiztatutako ez dakizik historia, ez dugu gara, badaude, Baskoiak, eta Baskoi Nafarra hitza agertzen da zazpireuta inguruta beretxe garen urtea. Dira egualdeko Baskoiak, ez dira beste. Dira horrek, Baskoi Nukerria egualdean perditzen da deslai, perditzen da aportuta, eta honek berrantolatu egiten da. Egualdeko Baskoiak. Honek Baskoitza daukate berrengurua ez Nafartza. Nafarroa hitza da, zakirik izu ez, nire kampionek eta esaten egin, gara lautada justo mentia kasi horretik. Araba batin eda, a laua, laua, dela da, a artikulo, laiana, etxan, azkin egin. Bueno, estatu hori, Nafar estatu hori, aurrera doa, momentu baten dukerria be, Baskoiako dukerria beren pedauka, hau gertatzen da, 1000-1000 urtea, zantzitu barrenarekin, dukea, bera da, behar, Baskoiko duke. Baina batxe dira, barrio, biak, resuma, eta dukerrean pertsona batean. Bale? Eta barrio, garrunatik, egora egualdera du, egorora du, poderes entran batean eskudo.
kasu honetan, zentxilu barrenaren mesko. Hau izako oso mapa, zuzena ez, edo horrekorren lingutera batutuko duzuena. Aragoi, beti oso, oso eskasa, txikia, zogarde, Nafarren esku, bai, baina parte, Rima Borja, Baiaz, bakarrik familie erlazio, baina esan eurena, eta Baskoniako dukerria. Bendeetan, erromantzatu egizan, eta Baskoniatik Gaskuinara pasatu zen. Gaskuina da Euskal Erromantxe bat, esan egin, ze, bortzen daia diba dago euskeratik hartuta. Batez ere gramatika, baina itxaskotan ere bai. Nik esaten bat txuet egur, esaten bat txuet daiete, esaten duzera euskeraz, erderaz, bai, esan txuet duzu egur, dugu zain, aiete esan txuet egur. Bai, aiete dago bai, dugu zain, ez dugu bat. Zago txuet duzu, jo, eta, da, ez da euskera, gote da euskera, bai. Ez da euskera gaskoi, Donosti, gaskoiekin birpulponatu egiten zelako, eta gaskoi eraz, ja bera txilun dagoi garran urte arte, itxin dalako, berroa egin dalako, Donosti. Eta hau da gure mapa politiko okido guna estatu batena. Ez gaskoia bat batena. Torrati, irakurriko txuet, rubitek, iratxitako, izbatzu, bila bera txilun, eurriko gote dugu garran urtea. Guapa! Bale, eta egizik bastan da, eh? Ibea nik usten da. Baila. Aira korreiten. Osta pala. Eh, ez dut ikuste, jamen bez? Ah. Bueno, bertan esaten dago, zazpiak hori ez dela gure lurraldetasuna. Gure lurraldetasuna, estatu, Nafar estatuarena da. Dukerrik, eta ima oso maskuinako dukerrik, ezken fina oso bera bidelako, batetik ez dira sortu da, bata ez dira alabea delako. Nafarroa, Baskoi alabea da. Baskoitarrek barrio beratolatutako estatua da, barrio ereikitako estatua delako. Horren horrezatzen dagoena, zazpia baten lurraldeak artik izan dira, dugula zertan izan behaz batu behar, badeko gula estatua, badeko lurraldetasun bat, ez da bakar mapetan. Dauz dokumento guztietan, dokumento ofizial guztietan, tratatu internazionaletan dekoguz. Idatxita zita gure lurraldetasuna, unartuta, konkistatuta, ez dago eko genkez, zita dudea, zita dudea, zita dudea, hori txera, ez dugu zegoen azmatu behar. Ez dugu azmatu behar estaturik, ez dugu azmatu behar ez lurraldetasunik. Naiz eta hori horrela izan, azaldu dugu apurtzu behar, oso gainetik ero bizkaira konkretatuz, zazpi lurraldoiek zelan sortu dire, zelan pandiren abertzen historia. Hor, ala bajarre dut, euskeraz dira ala badako, nik uste dut, ara bara horri, Bizkaitza itxaren beramoldea da, alabaren beramoldea. Berez, lau da da, alau badaia da, hori da, ez da besterik ez. Eta justu errekuperatu behar da gure itxarri bai euskeraz ez, alabat, oza. Alabat, zene alabat, oso kondulo da, oso arabarra, zelarri gabe, leheko gaizik egiten da. Bueno, txan dugu, konterri hau, hasieratik da, Nafar Erreinuaren barruan. Eneko haitxa, eta beraz okarrekin bat egiten dabe, bela da, Gizuek guerro, hori baino hori, tako hori dure minutio. Eta berazko parra horiek, ez da behin egon izen gaztelarroan gaztelagoa dara, berez izen euskalduna da. Eta honek, dira bimengo kondeak, eta ziratik daude garrinuaren barroa. Hor jautzen dut zuen, elio, ze, berazko Nafar Zulian Dorengoa, Bela Jimenez, ondoi dokumentatuta dago. Aziera ziratik, zan Nafarroa, eta hau da importantea goretzako. Zer da, kristauen erlijioaren artea. La porta la cristiandad, izan da alaba. Alaba segura ez da izan inbaritu, ez da izan konkistatu. Horrek izin dira, lango gerra kontaktua musulmanekin. Hor, esateko dago, kontxaz de alba esagutzen badozuen, hor txizago zan. Hortik gora, esan egin pasaiko musulmanak. Ez da behelako nahi, denok alekin duzira, askotan hortik gora egoten. Eta, dagozan gudarozte bat, musulmanek gudarozte bat, touzera nioa duzara. Eta arkipoetua izan zin franko eta basoien artea. Baina, berez, beti ratxia guztiak garrilintzen ziren txartzen. Lauta horretara, alaba horretara, eta horti gora egiteko basarien lortu pasatzen. Azkenean, hor benditzen da Extremadura edo muga bat, esureaz nirea, inoren ezin lurralde batzu, eta azkenean etxin nire egin. Baina, esan ezabelako gure. Baina, lurralde hori oso interesantea da, dikazan itxara, posa gutxe gara zure arabako lauta da, ez da Bizkaia ez da Gipuzkoa, eta primaz eta guztiz, da, bezetatik guztiz. Bueno,
Eskutua kuriosua da, eskutu horretan dauen gaztelua da Portillako gaztelua. Zergatik, nik edak izanetik jarri bide, baina Portilla, eta Trebiño izan ziren, gaztela bat konkistatu, lortu, ezegin konkistatzen dira. Ezegin lortu konkistatzen dira. Portillako gaztelua, ez da Trebiño. Trebiño, ez izan egia bezitu Nafarro oso importantea, gudarostea, pelitu izan inguruan, gaztela bat gudarostea, eta ezegin azkenean lortzen. Zer pasazan herria aldatu egala Trebiño, Nafar herria, zentsu zazpigarra, latu egar, lurrat horiek izurazko lurrat egin. Zibiltzen zera oso aparte, ja, Nafarroa jarretzen egin lurrat egin. Zer gertatu da, hortik ona, ba, Trebiño gehoztik, dabilela, konkista gaitatik, dabilela, Nafarroa eta Arabatik hako. Ez da, ez da zarpenik, konkista eta invasio. Balabaren mendea, bon, ebien, egon eban gaztelako erregeak burroiek manrikein, manriketarrak dira gaztela batzuk adelantado esaten zara, eta ezibien sekulan zapaldu Trebiño, eta meretxigarren mendean, lurralde horiek administrazio baten barruan kokatu nazienean, arabara enteratu errean, normaltzat hori esan normala, burgozera behar duen behar, burgozekin sekulan ez dade kontaktu dikuki, ez dira gaztelarrak, ez dira burgoztarrak, ez dira ez dukaten, txinar jarriko baruke, ez dira ez dukate kontaktorik ez nengor ez dukese. Eta Portilla da, beste gaztel bat, konkistatua ez esan izan. Portilla da, hori atera paso Portillo bat ez. Iparabia, komentatu da gero, alene komentatu da Rondanik. Hau, independiente jarretu da, zede basen Nafarroa, eta Biarnoren kerizpean, Lapurdi eta Zubiroa. Lapurdikoaren berriak, hamabi beratxigarren izaldikoa dira, bertako horreizkorean berritik datorrela Lapurden zen Baskoien enpeko herria. Oda, Baskoien tribu horren handien, edo lehenu horren, edo herri horren menpean zegoela. Lehenango bizkondeak, antxo abarkarren ondoren bat dira, Benalmaiaren adarretik antxo nagusiaren garaeta. Zubiroa, historiari batzu, ez, ikusante tribu horre romanikotik ekartzen dabe, Cesar, Julio Cesar berak aipatzen ditu, aipatzen dauz. Eta antxo nagusiaren garaian, 1923 urtean, Iruñako, Nafarroko, erreinuaren barruan legoke, eta bere lehen dukea antxo nagusi horrek izendatu dugu. Hone daukate historii apurbe berezia. Mila, izan dugu, Akitania eta Dukado de Baskonia. 1942 urtean, Leonor Akitaniakoa, eskontzen da Ingleterrako herriarekin. Horrek erigarra. Eta esaten da dukerri guztia, Baskoniako dukerria, berea da. Eta Nafarroa, esaten da, ez berea da. Eta atazka bat sortzen da. Atazka horreta, badauz dukerriaren, oda, Akitaniaren aldekoa, eta Nafarroaren aldeko, jaunak edo jentela garako jendean. Eta atazka horietan, lurralde gehiena, berditu zen, batitan duen menpe. Baina, hainbat, jaun bakarrak izan, zaukaten bi menpekotasun, Nafarroari eta Akitaniari. Ingezik ez egoen, ez eta horrein dut ingezak izan behar dela, zinbeza horrein ezistitu egiten da, Akitania desagertu da, ez da duen ez da. Baina horrez ere, Akitania duen pesan. Ez hori egizan dut. Baina, zaukartean ingezen laguntzen, hori lortzeko. Zuberoaren kasua, mauletarrak, bertako bizkondearrak, lortu egin barrio zuberoatik kanporatzea Akitanoak eta ingresak. 1943 garren urte darte. Horrek, horiek, irugarrena, ezin lortu egin mauleko gaztegoa mantendu, eta bueltatu zen Nafarroko gortetara. Geroztik mauretarrak dira Nafarroko handikiak, Nafarroko gortearen handiki batzuk. Eta hortik agertzen da mauretarren eskutu pertsonala Lapurdiko eta Zibiroko armarria. Zibiroaren kasuan oso garritzua, emiretzen garen mendean arte ez da garritzen. Nafarroa bera, ba, historia horretan, agarrabundarrak, idazuneko agarrabundarrak, Nafarroan alde dine bien, eta mantendu hemen dukerri guztitik, zatitxo hori, Nafarroaren txat, zelitzera. Pase Nafarroaren txat,
baseta farroa ditzen dugun hori. Vale? Ara montari esker, eta mantentzen da berri hori barroa. Baina bestea badaukate, pasaiaje edo bikotxu, bi. Noiz arte? Bueno, ba, mila egun urteko garrate horietan, Inglaterra eta Frantziaren artean, bauzaren mendean betxen diren horietan, azkenean, apurritasun geroa, bi arloko dukean menbe ditzen dira, eta gero, errege bera eta duke bera okinda, hau da, Nafarro erregea bi arloko duke izan da, barrio apurritasun geroa, Nafarroko esparro horretara bihurtzen dira. Gipuzkoa. Gipuzkoako lehen, Gipuzkoa da azkenikoa. Osa, bazen Nafarroa ez da sekula existitu lurralde bat bezala, dukeri bat bezala. Eta dukerien artean, azkenikoa izan zen Gipuzkoa. Hamaika garren mendean, Ipuntzi zena, antzapoten dago, buga zen nahi duena. Gipuzkoako lehen gotxanak, hartzea zen nahi zen, antxinkoarrena barriroa gertzen dago hor. Jakako San Juan de la Peñari, orduan Nafarroko konderria, San Salvador de Olazaba, altxoko monasterioa eman ziola, diguru komentu batean, eta gero hainbat dokumentutan. Ira alartik, elkaino horako lurrako da behazaldi, etarieko lurrak segetari izan, gara jortako tenentzia horren iriburu. Mila hundar berrotan eratxe gara urtean, oinateko jore.